Zutik emakumeak. Gure soldata ez da kontsideratzen soldata printzipala bezala. Gure soldata beti soldata osagarri bat. Gizonezkoen soldata osagarri bat bezala jotzen du gizarteak. Orduan, aparte, betidanik zaintza lanak, umeak, gurasoak, gure gain erori dira, orduan horrek egiten du beti bultzatutak izan garela lan partzialetako jornadak egitera. Zer esan nahi du? Pues bueno, pues azkenian prekarietatera murgildutak izan garela, eta ez gu nahi dugulako, baizik eta behartutak izan garelako horretara.